Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Olentzeroren tradizioa Lesaka eta Euskal Herriko eguberrietan. Eusko ikaskuntzak atera duen argitalpena da, lankidetza bilduman atera den hau, Olentzeroren tradizioa izen buru nagusia duena. Talde lana da, egileen zerrenda luzea. Xabier Dueñas, Adolfo Arejita, Jose Luis Sansorena, Mikel Aranburu Urtasun, Josu Larrinaga, Antxon Arrondo, Fernando Mikelarena, Josu Larrinaga, edo Rafael Eneterreaga. Batzuk euskeraz, gazteleraz bestek, idazki hauek orain 2 urte antolaturiko hitzaldi ziklo batean esanikoak jasotzen dituzte. Egileak haunitz, baina asmo bakarra, Olentzeroren nafar tradizioa aztertzea. Lesakan nola sartua, nola errotua dagoen, eta horri buruz sakonketa hori ezagutzera emanaia dago. Modu berean bat da eskaintza, bat da oroigarria. Andoni Santamaria baitago egile guztien gogoan. Olentzero Iruñera duela urte askotxo ekarritakoa da Andoni Santamaria, eta urtez hortxe antolatzaile, bultzatzaile ibilitakoa da. 2007 honetako maiatzian zendua, Andoni Santamaria izan zen hein handi batean, honako liburu honen eragile. Bere kezka agertu zuenian, alegia Nafarrotik kanpo, ari zirela Olentzeroren figuraren inguruan lanian, eta Nafarroak eta bereziki Lesakak ezin zuela atzean gelditu. Laura Igantzi lesakarra da, Udalbide elkarteko kidea. Orain dela 2 urte, Andoni Santamariaren deia jaso nuela, eta orduan agizkezkatua zegoela bera, Mungian Olentzeroaren etxea bezalako bat eraiki bat zutela eta Olentzeroaren nafar kutsu aldarrikatu nahian, deitu zidan erranez, Lesaka ohitura handia zunez Olentzerorekin, berak uste zula derrigorrez zerbait prestatu behar genuela, Olentzeroa berez Nafarra dela aldarrikatzeko, eta egin batean Lesakakin lotura handia zula ere aldarrikatzeko. Eta mai inguru honen aurrean gaudenak elkartu ginen eta hasi ginen jardunaldi haiek prestatzen. Eta jardunaldi haien emaitzan liburu hau da. Eta nor beraiek baino hobeto pixko bat hitz egiteko. Rafaeletik hasita bere izan zen Lesakako berak zeukan pixkot historia eta bildu zuena, eta Rafaelek esplikatzea pixko bat zer den guretzat Lesakarrontzat Olentzeroa. Olentzerori buruzko azterketa da, Olentzeroren tradizioa liburua. Figura honen arrastoak, haren aldagaiak, inun sustraitua baldin badago eta inun bizirik baldin badago Olentzero hori Lesakan da. Eta Lesakarra da Rafa Eneterreaga. Noiztik Olentzeroren ohitura eta ezagutza Lesakan? Eramak orain, 93 urte. Eta berak erraten du, beti izautuela berak, bai bere atxare, eta bere atautzik ere erraten zuela, bere atxar, bere gurasuk ere, bere gurasue biltzen zela Olentzerokin. Hor badireia gutxini 90 urte. Eta ez dela galdu. Niretzak grantzizuna ondanen da hori, ez? Lesakarra den, Doiarzuara den, donongo den. Nik liburutan erraten dut, ititu zazpi zita, bat horre duten Lesakarra dela, niretzat bintzat ez da, Lesakarra bintzat hori haitz importantina, niretzat ez. Niretzat importantina da, mantendu nola beti. Eta ondarrien, joan den urtik konkurson, emetzi Olentzeroa ziren. Hori edertasuna bada. Baina hor dut, zure gazte denboretan eta mutikoko eskortzinetelaka nola itentzen dute? Guk norbain egiten genuen Olentzeruk eskolan egiten genuen. Ziren egiten orain Olentzeruk, egiten ziren Olentzeruk txar batzuk, kikilek gainera,
Eta, bueno, bakoitza beria. Bueno, taldeka, normaliak ez ziren, nik 8 urte nitzunen, aita zinen, 4 lagun. 6 lagun, orduan, 6 lagun ja. Eta, aita ziren igual, hogei olentzero eta gehiago. Bina, klaro, zire olentzero, ez orain olentzero. Eta eze materialekin dala, ez dute gordetzen, urte batetik beste. Ez. Bai, orain ere bai, Orain bai. Orain, egiten da, urtero olentzero berriak. Talde bakotxak egiten du bere olentzero. Eta orain gainera, goienaz ere, haundiko kategorietan, hor bada, haundiko dira 15 urtetik gotxi, hor bada pika izan dira. Ez konkurson premio zatirun gati, lebiziko dintzen gati, hobena zatik gati. Orduan, esplikazaz horrela etxetzen duten, etzen orain material, egurra, talakoak, egokilago zapilak, egokialak, orduan, olentzero norbain egiten zen orain bezala. Utsa, ari dezi bat, paratzen zaion, siltiki bat, silaretan, jarria olentzero, belarrakin bete atorra eta hori, orain bat dela. Burua, arpegia? Arpegia, maskara batekin. Maskara bat, adibidez, trapa batekin, hartu burun forma hori, bete belarrakin, eta gero maskara aparatu, eta boneto, eta ardien lan apizkoa do hili bat dela, eta ez. Ardilarro zapila, lepuan zapila, lepuan ardide, bizka gainean ardilarroa. Ez, orduan ardilarroak etzen. Orduan, burun normalin, orduan gainera olentzero guziek gabezik zen, ez txapelere, ez bonetere. Zakua nola, ikatzek egiten zutenak, zuten zakua... Txanu budu. Hori, gehienak alatu izan ziren. Orduan ikazkina, zuek bazen egiten orduan, edo zuek ikazkina esan duten, mentilen ikatzien da... Hori lezakan beti eranda, gainera kantak gala erreten du, ikatzian, bai, beti, lezakan gara zandoa ikentzen ikatza izaunitz, orain ere gutxi erte. Baina, hogita gero biharna da, olentzero zertzen, entendimentuz, jantzia, entendimentuz, gabia, hor da, niretzat jantzila, guk beti kantatu du jantzila. Horregatik aita baranenak erraten du, lezakan mendez mende, kantatu dela, olentzero buru handia, entendimentuz jantzila, eta bertzetokitan, karo barakoak erraten du, adibidez beran, bere osaba pio gerrana, irentzela, entendimentuz gabia, arrondak berdinak, karo kontragura, batu da, muy inteligente eta bertzea da, eta gero bestia da, zuenako, batzu diote moskor edale, beste diote gaizto bildurgarri, zuenako zertzen, goxua maitagarri nola zen? Bueno, guretzat, moskorra zaten adaz eta kantak adarratzen dute, ez? Baina, bueno, moskorra bertzatetik begitu behar da zelan azun, non zamon. Orduan, ezkala lan horreke, pero bueno, edatia bizkoaz, bueno, ona dudik gabe. Osea, lezaken ez da, behin ere konsideratu olentzero, hola, gaskua bazala, eta beti ona. Bertza gauza ja, oparik ekartziat hori, ja goz berria da, baina bueno. Eta zure, soitu zondikan ere, zure ume, gazte garaketan eta egiten zen ospakizuna, erugarri bezperan, gabon bezperan, edo biara munien. Ez ez bezperan, beti. Bueno. Jerusalem jaio dela, baina jaio aurretik iragartzen du. Ez, nire demonimentik beti bezperan, oitalabin, abendun oitalabin, beti. Utzalero egiten zen, arratsaldik dirutan. Konkursua, orain egiten da amabitan. Bezperan beti. Bezperan beti. Bueno, zuek, kuadrilan atatzen zineten, sekoa, bai. Eta eskian, hori zen itxasak jebili. Janak edo sosak, oso dirua edo eta jatekoa. Normalin dirua batxote. Orduan, egun horretan normalin dirua. Adibidez, hortzegun jueves gordon, orduan bai, txingarra, txistorra, Arrautzik. Baina orduan olentzero iketzen. Ez, baina normalin olentzero egunen baitxuten dirua. Eta bertzegun horretan igual edozin gauz, baina olentzero egunen dirua. Orduan zertzen diru hartu, partitxu zeien hartin, eta bakotxa itxera hartzuna eran. Orduan zuek olentzero negirudia egin hartu, lau seko kuadrilla eta etxezetxe eta... Etxezetxe.
Ordu zenbat ibiltzen zineten, mutila bakarra hori, neskako. Neskak ez. Neskak ibiltzen zire jaiotzakin, Jaiotzakin bai. Bai. Batzuk olentzero eta besteak neskak jaiotzakin eta gu olentzerokin. Atentzen ginen kuadrilla hitza honetz, Baina, klaro, kuadrilla honetz, ja, base urtetik otxetzen ginen, rateitzen, normalen. Rateitzen ginen, pues aurrak, Bueno, gero bai, ja, konkurso ez dizen eta orduan gara. Konkurso egiten ez zizen? 1948. Hori, hasi Espartagoz Emilio, intzun 1949 arte. Eta 1950 egin zuen bere bortzekirokin, konkurso bai. Eta gero, ja, 1950 ja, egin zuen beti gaztek, orduan zen Sozial Katolika beti gaztek, eta udaletxik ja eman ziteun berreun pezeta. Lehenbizik urtia, ja, zizen pizketa ofizialki bat dela. Eta geroztik, beti konkurso bai. Bai, beti konkurso, bai. Eta gehiago, hori ja, ume, txiki eta erodeko kere, ja, kompetizio. Hombre, joan den urten, badire, egiten juzte hiru kategori. Bat, 6 urte arte. Gero, bat behetz urte arte. Behetzik. Bakaralda. Bai, umik. Gero, eta gero, 15 urtetik goti, ja, haundinak, zarnak erratiko. Gero, hori dire, hori pikatzen dira hitza honitz. Bai. Eta hori zei biratzen zailo, irudi politena norko beki kantatu, zer da hori? Bai, bueno, epaileak egiten kanta, lehenbizeko lehentzero, 10 puntokin. Irudia. Gero, kanta, bertzea 10 puntokin, eta gero, jaunzia, nola bine jaunzia 5 puntokin. Zaten dire, normalin da, kontzakal... Orain ja teitzen diren nahi. Orain libre. Bino lehenago ez, lehenago 6 guetxe zintzen dira konkurso. Orain bai. Lan komprometitua juradoana. Bai, klaro. Bai, eta esko hor... Hombre, eta gaia, denak normalkin demazala, denak ez du gusto, igual nire guztan zen olentzero bat, bertio bino egin, bino irauten dole. Hor... Mira, sari jaudi delako edo eta ez? Ez, hori, irauz dugu. Ez sari ingatiz, eta sari lebizutik bigarrana, difentzia gutxi da, baina ratzia, irauz dugu. Hombre, jaldun urtean, nola bi urte noski, bigarran xetu zen olentzero bertan. Osa, plazan bertan xetu zen. Olko lan egin... Irabazi eta... Ez, irabazi ez. No, lezuten irabazi, bertan xetu. Olko lan egin, eta nik ratzen dut laura eta aukeri. Bueno, eta gainera, orain dela bi urtekin egin txarlaetan, nik eran nun meredizurara esaken egitea esposizioa olentzerona. Osa, ari bidez, egu berritik erregirte, frontoien dena baitan, emetzi olentzero baratzea, eske da, niretzat, nik uste lezakarra badugula hortan menbik olentzerokin gauz bat tola berezia. Eta, bueno, urtiro bezala, aurten ospatuko da, eta moituko da. Zer egilago, bueno, oin, liburuan ataren zuen, oin dela 2 urte, eineko itzaldi eta losaio horiek eta. Eta, lehiziko luke, ez da zerbait, iraunkorra egitea, eta ez du esaten zu edu berri bitartean, irakusketa, mea zerbait ere, referentzin bat urte guzin, ez da olako lesakan ez zuen. Bueno, orain mongian ari dire olentzen etxia egiten hori, hombre, nik ezakit, lesakan orain arte benpik ez da inoren mugitu, orain igual mongian horrekin eta baina ez dut uste, bino, bueno, nik... Ez txarra, ez. Bino, hori ez egintaren, benpik egin, esposizio hori. Ez que metxe olentzero urte bat egin eta, egun bat ibili eta ja zire egin ikusten. Lazima da, no? Hori, izango ditzak egintzat, egun berrikan, horre modu, eta jendean bisitan dako ere? Claro. Hor, baratzen mazu, frontoien, pues, eska frontoien, esaka badire bi frontoien. Nik egin nion, frontoien, frontoien, a ver, baratzen badugu beko frontoien, pues, 10 egunez, hor haitzen dira, eta gazien labertzen frontoien, eta, hor, denak parte hartu beharko zuten. Lehenbiziko hasi beharko zuten, orain mandu egon bazala frontoien, kuadrilla geure, ez dire sartzen olentzero frontoien. Usta litzake ez dena toki berean edo, baizik herrian zehar eta bat etxe batero, uste eske batero. Baitere, eta aiz polita zarantzen. Niretzat aiz polita zarantzen, baina ez dira nimentzen. Eta ayuntamientotik eta ez da modu. Pues ez orain dela 2 urte, ez joan den urte, eta urtean errandio, mi oztute egin, baina polita zarantzen, ez que ez du idozile ikusten emetxe olentzero gaina ikintuzte orain, txikilek zantera aiz polita. Hemen eldu gerade,
berri on batekin, gure embajadore olentzerorekin. Horra, horra, gure olentzero, pipa hartzen duela eserita dago, kapotxua badauzki arrautxetxuakin, bihar berendatzeko botilarduakin, botilarduakin. Eguberri giroan olentzeroren berri izan dugu hemen. Kulturarloan, Euskal Herria irratian, olentzeroren tradizioa Lesaka eta Euskal Herriko eguberrietan. Eusko ikaskuntzak bere lankidetzan izeneko bilduman ateratako liburua da. Euskal Herria irratian, Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugu kulturarloa. Eusko ikaskuntza, jakitez.